aurten berriaren estanean alde batetik ohiko eskaintza topa genezake, urtero ekartzen ditugun kasu honetan 2016ko hormako egutegia eta baita ere gure klasiko baten agenda. Hoiek dira urtero ekartzen ditugunak. Eta aurten bereziki aipatu nahiko genuke Imanol Murua Uriaren ekarri armak, elkarrekin elkarlanean argitaratu duguna, konkretuki elkarren lekuko sailean, eta hori da pixka eta aurtengo gure nobedade nagusia produktuei dagokionean. Gero berriaren estana bera baliatu daiteke berria lagun egiteko ere, berria lagun izatea beste norbaiti opari ditu nahi bazaio, oain ere gabonen bueltan gauden honetan beti ere komunitatea sendotzea da asmoa, noski berria lagun arpide dun egiteko aukera ere badago egunkaria etxean, kioskoan edo hautatzen den tokian jasotzeko. Eta urrengo urtera begira gaina komunitateari lotutako egitasmo berriak lantzen nahi geha, jauzi handi bat eman nahi dugu, iruditzen zaigulako komunitate horrek berriari ematen dion babes hori nolabait itzuli behar diogula zerbitzu eta baliabide berrietan, eta horretan nahi geha eta hurrengo urtean ikusiko ditugu berrikuntza horiek. Aurten urte berezia da, izan ere igandean beteko ditu 25 urte euskarazko egunkariak, behartutako etena izan zuen 2003an, baina oinarri berberekin jarraitu zuen berriak ere bere sorreratik. Eta nik uste eta hasieratik bokazio berdina izan duela, proiektu bat zein bestearen oinarrian euskaldunen komunitate bat egonda. Komunitate hori izan da proiektuaren hasieratik babesa eta sustengu ezinbestekoa. Bere horretan jarraitzen dut, nik uste dut hasiera bezala orain ere berriaren estana azokan eukitzaren garrantzia edo gakoa hor dagoela hain zuzen, ez? Komunitate horrekin, euskaldunen komunitatearekin harremanetan zuzenean egotea albidetzen duela. Eta nik uste dut hori dela gure indargune nagusia, ez? Egunero egiten dugu produktu bat, gaur egun paperean, sarean, mugikorrean, hainbat euskarritan. 2011an konkretuki abiatu genuen berria lagunen komunitatearen egitasmoa, aurrera darrai, harrera ona izan du, eta nik uste dut komunitate horrekin harremanetan jartzeko ezinbestekoa dala azoka. Bertan jasotzen ditugulako beraien iritzi, kexa, aholku, gomendio eta ideia berriak, ez? Eta nik uste dut horiek garrantzitsuak direla aurrea egiteko.